Gizarte honen erronketako bat da babes handiagoa eskaintzea indarkeriaren biktima diren emakumei, indarkeriaren aurka borrokatzen ari diren emakumei eta haien seme-alabei. Ez da lan erraza. Arazoa, egiturazkoa izateaz gain, kasu bakoitzak bere berezitasunak dituelako, eta oraindik ere, gizarte honek hein handi batean, emakumen kontrako indarkeriaren izeberraren punta besterik ezagutzen ez duelako. Arazo, konplexua da, denon ekarpena exigitzen dauena, denon arteko elkarlana, eta horretan ari gara lanean egunero.